Osakidetzak proba diagnostiko jakin batzuk dakartzaten erradiazio ionizatzaileen eraginen erregistroa osatu du. Proba horiek kaltegarriak izan daitezkenez, beharrezkoa ez diren kasuetan, proba hauek saiestea du helburu historial dosimetriko berri hau. Erradiazio ionizatzaileen erabiltzera behartzen ez duten diagnostikorako bestelako teknikak proposatu beharko dira, esate baterako ekografia edo erresonantzia magnetikoa. Laburbilduz, historial klinikoan erradiazio ionizatzaile dosien adierazleen erregistroa sartu nahi da. Lehentasuna dutenek paziente pediatrikoak izango dira.